idazle kategoria berak edo izendapen hori edo eduki baino lehenago, eta gogoratzen nahi, zuek ere gogoratuko duzu behar bada, hori 3 urte atera zuen bere lehenengo liburua, mikroipuinen liburu bat zan, ez da ezer gertatzen. Ez lasak ez da ezer gertatzen. Zen memoria txarra. Baina hori baino lehenago, historia haietako asko sarean eta idatzitakoaz diren, eta interneti esker ezagutzen da jendea gaur, eta nik alaxe ezagutu duen Baiana eta Baiananen idaztana. Eta gero, personalki ezagutzeko sortea ere izan. Bueno, guain dela 3 urte, ez da izan gehiagien roletuko. Guain dela 3 urte ezagutu duen, orduan atera zuen leheneko liburua, eta esaten da, askotan bigarren liburu izaten dela komplikatuena. Lehenengo liburuarekin, jendea igual markaberago edo izan daitekela, baina bigarrengoa aginak zorrotzago, izaten dituztela batzutan kritikariek, eta idazleak ere ez daki zer egin, ez du egin nahi gauza berbera, baina neurri batean bera persona berbera da, eta ideiak ere antzekoak izan daitezke. Esango duke, ataka hori Ana Malagonek gainditu duela, baina, aixotasun handiarekin. Izer baie, pertikarekin bazina bezala. Eta, konturatuko zarete libura ikusten duzu, libura oso desberdina da, badu noski antzekotasunen bat, aurreko liburuan, Iban Zalduak egin zion hitzaurrean esaten zuen, ez dakit nola esan, ez da, bakardeara eren, edo frustrazioaren kartografia bat, edo zegoela. Eta liburu honetan noski horiek ere agertzen dira, baina beste asko ere bai, eta ez da mikroipuinen liburu bat. Baina zer den, hobeto esplikatuko digu, Anak bera. Ana, zurea da hitza. Baldek Ibanek edo aktazea. Tornez bekote hartzeta. Bueno, aurrekoan eta aurrekoan ari naiz, orain dela 3 urte, hemen nintzen aurrekoan hasi nintzen, WhatsApp hasi nintzela Lina Morgan parafraseatuz agradecida eta emocionada horrekin, eta gracias por venir horrekin, eta, gainduan ere, eta uste hemendikan aurrera beti ingo da izango da, baldin eta aurrera baldin badago ez. Esango nuke hori, agradecida emocionada, eta ez da lumazko boa bat ekarri, eta ez dauda, normal gualen revista egitako bat, baina, Eta koreografia... Koreografia ez daukat, zen denborakiki, baina, agradecida emocionada, badizu bai, eta bai, Xabierri eta Elkarri, erabaki hartzeagatik, dugu hau argitatzeko erabakia, niretzat beti ulertezinean erabaki bat, argitatzeko erabaki hau hartzeagatik, ez? Ez naiz asko luzatuko, ez daukadarako asko esateko ere, baina gainean aurruri nago eta enbaratu egiten ez, eta oso azperitze egiten dut, bera da bukatuko. 3 urte hauetan zehar, eta galetu izan diatenean, ez diate asko galdetu, ez diate kaletikan geritu galdetzeko, evidentemente, baina galetu izan diatenean, ea zerbait idazten nahi goten nintzen, hasi daten esaten ez du beti ez, nahiz eta egia izan, gafe bat bezala da, ez? Ez nahiz egiten ari, baina, behin ja hasi nintzenen baiezko esaten, konturatu nintzen, beti zeta horrela beste galdera bat. Eta ezan, mikroipuine berriz, eta kuriosoa da, eta orain arte kontziente nintzen zerbait, eta igual, lehenengo liburua egiten dezunean formato ezain lagun batean, ematen du zure bizitza oso hori egingo dezula. Edo beti hortarako joera bat eukiko dezula. Eta nik ez duen joera hori euki nahi, eta igual 3 ikuspegitikan, genuen hori berriro mikroipuinen liburu bat idatzi nahi, alde batetik ez nuen kanpora begira, ez nuen, Michael Landon aktoren kasi hauen komentatu genuela, Florentino, Fernández, Florentino Pérez da Real Madridkoa, Florentino Fernández da telebista orkestea. Michael Landon entzun nahi, beraz, beti paper berdina egiten zuen aktore hori. Eta zer ikusi doka Florentino... Ez, eske, telebista pop kulturaren, ikono kaini horietakoa. Eta hori, enkasillamentu hori, enkasillamentu hortan edo nahi, hori kanpora begira,
neure buruari begira ere, ez nuen izan nahi, eta orain, nire hori nahi, eta orain esango esaldi horroroso horietako bat, PowerPointetan eta horako gauzetan, eta agertzen den esaldi horroroso horietako bat, nire konfort zonatik atera nahi nuen. Esaten badin badet, jarraita ditzazu zure ametsak, ez, ja deitu poliziari. Baina, da esadio espantosoa. Zure konfort zonatik atera nahi nuen, nire konfort zonatik atera nahi nuen, eta nahi nuen, nire burua zaitasunetan ikusi nahi nuen zentzortan. Eta hirugarren ikuspegi batetik, eta jada istorio behaien ikuspegitik, bai kontsideratzen duen, bai pentsatzen duen, behar kontatu nahi nuen guzti horrek, edo ateatzen nahi zaizkien gauzak, batzutela gudazerai zabala bat eta ez ziela orrialde bat bakarrean sartzen, ez? Beti esaten dut, nire gure esaten diot, nahi idaztea zerbaitetan laguntzen badin bait hori da pentsatzen jartzen nahuela. Eta gustatzen zaitzen, azkenean jartzen hau hausnartzen, berez nire egunerokotasunean eta nire presekin eta nire bizimodorekin bestela aukerarik ez ditudan gauzetan. Eta jartzen hau pentsatzen, zuk zer pentsatzen zuen buruz, edo nola... Eta gero hori islatzen da ipuinetan, edo justo kontrako norabidean, ze asko zer interesgarriagoa da zure iritziaren kontra dauden pertsonaia sortzea, ez? Asko aberasgarriagoa da zentzorta.